Borbor podcastak. Nola ulertu beharko genuke zaintza ikuspegi komunitariotik? Herri mugimenduetan zaintza erdigunean aldago? Nola bihurtu espazio edo proiektuak bizigarri? Guzti horretaz arituko gara datozen minutuetan Borbor solasaldi zikloko podcast atal berri honetan. Gaurko solaskidea nor den? Ainhoa Garaio Segurola. Nor da Ainhoa Garaio Segurola? Vale, Ainhoa Garaio, 25 urteko neska laudioarra da, lidergotza berrikuntza gradua ikasi zuena eta azkenengo urte honetan partaidetza eta garapen komunitarioko masterra egiten egon naiz, asko bidaiatzea aparte. Zaintza lehenengo lerroan edo erdigunean jartzeko alegina edo beharrezkotasuna entzun dugu azkenengo hilabetetan, baina zaintza zati garenean zertaz ari gara, ikuspegi komunitariotik aipatzen dugunean, zer da adierazi nahi duguna? Bale, nik bai, masterra mailarako lan honen inguruan egin dut, orduan pixkat testu inguru gisa bertan landutako 2 liburu izan ditut, batetik Jozen Bizumalabeik ateratako Dabilen Goroldiari arririk ez, hori da. Eta bigarrena izan da, Reas Euskadik landutako hainbat liburu. Nola ulertu beharko genuke zure ustez edo zer da zaintza ikuspegi komunitariotik? Bale, pues, hasi nintzenean gai honetaz aztertzen, konturatu nintzen, igual banekien kontu batez, den azkenean herri mugimenduak jende eta izate desberdinez elikatzen diren espazioak direla, eta obviamente beraien arteko zaintzan oinarritzen dela azkenean espazio horren bizigarritasuna. Eta bizigarritasuna esaten dut, bizigarria izango da ala ez da izango Reas Euskadik ateratako liburuaren baitan aurkitu nuen kontzeptu batetatik, hori zela bizigarritasun kontzeptua, nolabait ebasten duela, esaten duela, sortu beharko genituzkeela gure herri mugimendu guztiak edo talde edo egitasmo desberdinak kontuan izan da bizigarriak izan behar direla pertsona eta izate ororentzat. Orduan, konturatu nintzen gure taldetako mikropolitikek asko zeukala esateko talde horren bizigarritasunaren inguruan. Eta orduan hasi nintzen, zaintzaren kontzeptua mahai gainean jartzen. Eta hori izango ditzateke nire ikusmira. Bizkatu ulertzeko, zaintza niretzako da pertsonen artean sortzen diren elkarrekintzan, nolabait aurra atentzioa jartzea eta denentzako bizigarria izateko espazioa zalantzan jartzea antolaketa ereduak, nola lantzen diren kontuak, ze denbora tartetan lantzen diren, lidergotza posizioak, eta bar. Asko dauketelako esateko, jarri bine. Komunitatean, edo, herrigintzan aipatu duzu, ez? Talde bakoitzaren mikropolitika horiek alegia, talde baten barruan egiteko dauden moduak edo kontzienteak edo inkontzienteak izan daitezkenak. Zure ustez, ze toki dauka gaur egungo komunitatea edo herrigintza egiteko formetan edo formuletan zaintzak badauka? Arreta jartzen zaio, beharrezko baliabideak, beharrezko denbora eskaintzen zaio, ez dauka? Nola ikusten duzu kontua? Kasu honetan hasi beharko nintzateke azaltzen hori, masterra mailarako lan moduan hautatu dudan gai bat izan dela, eta bertan egin dudala da Aiaraldea mailan dauden herrigintza proiektu batzuekin bildu, eta hipotesi bat zehaztu, lehenengo hipotesia da, benetan zaintza mahai gaineratzeko beharra sentitzen dutela Aiaraldeko herri mugimendu horiek,
eta bai elkarrizketa individualizatuen bidez, bai talde eztabaiden bidez saiatu lantzen benetan hori hala den. Esan nahi duena da, espazio hauetan beharra sentitzen den zaintza mahai gaineratzeko. Eta aurreratzen dizut, bai, hala dela. Askotan pentsatzen dugula herri mugimendua, leku seguru, aske eta guztiz horizontalak direla, baina askotan esperientziak esaten digu, leku hauetan ere atentzioa deitu behar digun, edo arreta puntu asko daudela zaintzari lotuta. Askotan idealera jota ez, pertsona norbanako guztiak, edo kolektibo edo talde edo eragileak ere bai saiatzen gara zaintza erdigunan jartzen, realitatean baina hori lortzera iristen gara, zertan asmatzen dugu eta zertan egiten dugu utz, zure iritziz. Nik uste dut, askotan, lehen ez dut azaldu, baina nire azterketa guztia ere zaintza hirukoitzaren kontzeptuan oinarritzen da. Jose Mizumalabe Fundazioaren baitan landu den kontzeptu bat da, eta berez esaten du, zaintza lantze aldera, norbanakoaren zaintza, taldearen zaintza eta proiektuaren zaintza hirugerus hauetan landu beharko litzatekeela. Orduan, askotan topatu izan naiz, proiektuaren zaintza idealki eta oso landuta dagoela, baina norbanakoaren zaintza taldearen zaintza aldiz ezain beste. Eta askotan, eremu pribatuan lantzen den kontzeptu bat dela, baina ez dela taldearen baitan lantzen, mahai gaineratzen, eta hori. Orduan, beharra dago, baina askotan ez ditugu espazioak ez da lekuak eskaintzen zaintza hori bermatzeko, bai norbanakoaren zaintza, bai taldearen zaintza. Gune pribatuetan ematen dira beraz, normalean zaintza edo zaintza ezaren inguruko egoera edo realitateen berri zer egin daiteke taldean eta komunitatean, eragile bezala edo jendarte edo komunitateko ekide garen heinean konpromiso batzuk edo behar batzuei erantzuteko. Niretzako lehenengo pausua zaintzari lotuta marko litzatekena, izango litzateke era kritiko batean begiratu taldearen baitan existitzen direl rol, posizio eta egiteko guztiak, eta horren baitan diagnostiko bat egitea. Diagnostiko hori nik uste dut taldean bai individualki landu beharko litzatekela, eta horren arira joan ateratzen puntuak. Nik azterketaren ostean konturatu izan naiz, 7 edo 6 direla titular nagusiak hori lantzera bidean. Direla batetik, antolaketa eredu horizontalak lantzeko edo kritikatzeko eztabaidak izan behar direla, botearen kudeaketaren inguruan ere taldean eztabaidatzea oso esanguratsua dela, sobre todo boterearen kudeaketa osasungarri baterako bidean. Hirugarrena izango litzateke lehen komentatu den moduan lidergotza posizioak. Lidergotza posizioak askotan algaldagarriak izan behar izaten dira, baina gure taldeetan oso erratuta egoten dira batzutan, orduan hori ere mahai gaineratzeko beharra edo egon beharko litzateke zaintza landu nahi izan eskero. Gero laugarrena izango litzateke, jende berria gerturatzeko ongi etorri protokoloak, eta urrengoa izango litzateke gatazka kantzen bateko eta kudeatzeko struktura, baliabide eta pertsona arduradunak, eta azkenengoa denbora eta dedikazioaren arteko oreka. Nik egindako azterketaren arira, sei horiek izan dira zaintzari lotutako titular edo lantzeko gai nagusiak. Guzti hori lanketa baten ondorio da, aipatu duzu, eskualde honetako edo baiara mailako eragile ezberdinekin egin duzula lanketa hori, zerronolako realitateak topatu dituzu landu beharreko 6-7 adar horien atzean. Erroetan zer dago komuna dutena?
batetik preokupazio puntu bat. Osea, elkarrizketatutako jendeak, ikusten dut jende oso proiektuarekin oso jende dago, oso implikatuta dagoen jendea da. Orduan preokupaziotik nik uste dut egiten zutela beraien ekarpena, eta sobretodo aldatzeko nahi batetik. Azkenan beraiek pairatzen duten hori edo ikusten duten hori, jende berriak edo taldean dagoen jendeak ere pairatzen du. Orduan hori aldatzera bidean, gerturiatu izan zaizkit jendea. Eta egia da batzutan, ez dakit egiteko asko dituztelako, denbora falta gaitik edo dena delako gaitik, denek esaten zuten, zaintzaren kontua, bai mai gaineratu nahi dutela, baina ez daukatela nondik hasi, edo ez dakitela berez nondik hasi, edo igual beraien egiteko jaten dutela egunerokotasunen parte asko, eta ez dakitela nondik hasi. Beste kontu interesgarri bat, edo niri behintzat arreta ditzen diana da, zaintzaren beharra maigaineratzen edo adierazten edo gorpuzten duten horien ez dakit kuriositatea da, generoa, adina, zein izan da, laginaren gutxi gora bera, kasualitatea izan daiteke agian normalean emakumezkoak garela behar hori denbora guztian gehien zapaltzen edo indartzen gaituena zaintza komunitarioa delako maigaineratzen dugunak, ala ez da hori gertatu. Bai, kasunetan saiatu naiz, hori elkarrizketatuen artean, bai emakumezkoak, bai gizonezkoak elkarrizketatzen, baina egia da, esateko gehien zuten pertsonak, ez da kasualitatez, claramente, baina emakumezkoak zirela, eta aldi berean, arazoak edo kudeatzeko puntuak detektatzerako orduan, ere emakumezkoek iruditu zait aurre diagnostiko bat egiteko bizi hori izan dutela. Hori ere atentzioa deitu dit, eta botere harremanei lotuta ere emakumezko gehienak izan dira gai hau mai gaineratzeko beharra sentitu dutenak. Ez dakit zapalkuntzatik esaten duten, edo nondik partitzen den hori lantzeko behar hori, baina bai. Bizigarritasuna da azpimarratu duzun beste kontzeptuetako bat, nola lortzen da hori? Ez dut uste errezeta magikorik dagoenik, baina akaso puntu horretara neurri hori lortzera iristeko modu edo estrategiaren bat. Lehen komentatu da moduan, ulertu behar da lehenengo bizigarritasun kontzeptu bakarra ez dagoela. Hau da, talde bakoitzak badauka bere bizigarria izateko era formatu eta beharrezko baliabide oso desberdin batzuk. Horretatik partituz, esango nuke espazio bizigarri bat osatzera bidean lehenengo gauza egin behar duguna da batetik. Taldearen barruan dagoen jendean pentsatu, eta bestetik, gerturatu nahi dugun jendean pentsatu. Eta beraien beharretatik partitu hori lantzera bidean. Osea, espazio bat sortu nahi dugu guretzako erosoa dena, mai hau osatzen dugun pertsonentzako erosoa dena, baina jende berriarentzako ere erosoa dena. Eta erosotasun horretatik lotu beharko genituzke egiteko, erabakiak hartzeko eta lantzeko espazio eta eredu guztiak. Horiek kritikatu eta hortik ere bizigarriagoak diren espazioak eraiki. Ez dago klabo magikorik. Ez dago. Baina guzti horretan, akaso, ardatzu nagusietako bat parte hartzerena izan daiteke, ze parte hartzeko modu eskaintzen diren edo sustatzen diren. Guzti horrek albidetuko baitu, ez? Norbanakoaren behar, interes edo guzti ekarpen, ideia eta gauza guzti horiek kabida eta segida izatea. Parte hartze kulturari dagokionez, zaintza erdigunean jarrita, edo denon hitz, gorputz, adirazteko moduak, presente izanik, nola lortu genezake aurre pauso bat ematea. Edo bat baino gehiago ematea.
nik uste dut zentzu horretan eman beharreko lehenengo pausua izango litzateke gure inguruan edo gure buruaz hausnartzea eta sobretodo galdetzea gure buruei ere reparatzea guk nola parte hartzen dugun hauetako espazio batean eta nola nahiko genuken ere bai beste jendeak parte hartu. Eta sobretodo nik uste dut gakoetako bat dela ere bai bakoitzaren konpromesua eta asetasuna lantzea. Hau da ikusteka gutako bakoitzak ze behar dituen espazio horrekiko, ze kontu landu nahi dituen, nola landu nahi dituen, eta hori bilakatzea bide bat jendearen konpromesua gure ganatzeko edo espaziora biltzeko. Askotan hitz egiten da, ere parte hartze krisiaz, pandemia horretik bazitorren, harremantzeko moduak aldatu dira, proiektuak kudeatzeko edo bizi berritzeko erak ere bai, zentzu horretan zergatik jendeak ez du parte hartzen. Galdera horri heltzen zaiola uste duzu, edo akaso hori izan behar da eraldaketa norbanako eta kolektibo bezala eraldaketarako abia puntu. Berez oso galdera interesgarria da, zergatik jendeak parte hartzen duen edo ez du erun parte hartzen, si akaso. Baina, zeo zerri erantzun beharko banu, hasiko nintzateke esaten, denbora falta gaitik izaten dela askotan, identitate kontzeptu bat ere sartuko nuke, igual ez garelako sentitzen hurbil edo apelatuta espazio edo eredu batzuekiko. Eta gero ere bai, planteatu duzun galdirari lotuta etorri zait burura, masterrean landu genuen kontzeptu bat, zela la triple presencia kontzeptua, Marina Sagastizabalek planteatu zuen, jarri zuela mahai gainean, komentatzen zuela nola emakumezkoek askotan zailtasunak genituela alde batetik eredu familiar, domestiko eta etxe zaintzari lotuta, lanari lotuta eta parte hartzeari lotuta nola hiru presentzia horietan egotea askotan zailtasunak aurkitzen genituela emakumezko moduan. Benetan gomendatzen dizuet liburu hori heltzea, hori bertan lantzen duelako, nola hori emakumezkoek arazo, estrategia desberdinak, aukera desberdinak ditugun hori parte hartzeko askotan. Eta horren ondorioz gerta daiteke ziurrenik lidergotzetan, erabakigunetan, zuzendaritzetan, orain arte behintzat gizonezkoak izatea nagusi. Bai, eta hori, elkarrizketetan adibidez hori ere bai ikusi da, nola horrelako espazioetan normalean lidergotza posizio aldagarriak izaten diren, edo hori izango litzateke idilikoena, baina gero errealitateak eramaten gaitu lidergotza posizio individual eta oso estankoetara, non gizonezkoek hartzen duten normalean posizio hori. Eta emakumezkoek aldiz, barne lan edo trabajo de campo esaten den moduan hartzera bideratzen diren normalean. Guztioi gustatzen zaigu, gure proiektuak, gure espazioak, gure bideak edo gure bizitzak anitzak eta irekiak izatea, baina aniztasun horretan normalean talde homogeneoak topatzen ditugu. Beraz, horre bada hautzi beharreko ispilu bat edo aldatu beharreko zerbait, ezta? Bai, eta sobretodo zaintzari lotuta, eskenean gutako bakoitzak zaindua izateko era bat dauka. Eta hori lotuta jendearen artean sortzen den elkarrizketa hori den, nik nola nahi dut zaindua izan, hortik artera daitezke oso eredu polit eta bizigarriak. Eta horretalako hori ulertu behar dugu, nahiz eta
denek parte hartzen dugun berdintxu espazio honetan, behar eta gaitasun oso desberdinak ditugun, eta horren arabera parte hartzeko, era oso desberdin bat. Ibilbide horretan, alduntze pertsonalak eragiten du taldearen alduntzea bera ere, lidergotzak dira zuke azaleratutako beste motore importante bat, ez? Azkenean, mugimendua edo bizitza emango diotenak proiektu batik izan daitezkelako, beti ere, oinarrian dutenak edo sustengatzen duenak zaindu edo elikatzeko modua baldin badu, nola egin daiteke hori lidergotzak modu bizigarri edo jasangarri batean, nola bultzatu ditzazkegu? Rol, ardura, banaketak ematen dira, ez dira ematen, belaunaldi artekotasuna edo jakintzen transmisiorik ematen da, gabezia horiek daude edo ez badirelako guneak hori ere bide emateko. Niretzako lidergotza posizioen baitan talde horret osatzen duten orbanakoaren zaintzaren barnean sartuko nuke kontzeptu hori, jakin behar duzulako hori talde horretako pertsona bakoitzak zego eratan aurkitzen den eta parte hartzeko ze baliabide dituen ere bai. Orduan hori lotuta, begirada kritikoz eta hausnarketa kolektiborako espazioak eskaini beharko genituzke. Bakoitzak esateko zer, nola eta hala parte hartzeko aukera daukan. Boteretzea eta desboteretzea asko hitz egiten da, garaiotan. Boterea hartzen eta boterea uzten ikasi behar dugu. Bai, argi dago baietz. Eta, sobre todo, atentzio gehigarri eskaini behar zaio gure boteregunei, gure boteregunek eta gure binkuloek daukaten eragin eta loturaz. Askotan, boterea egon badago, baina nola fluktuatzen duen botere horrek ere badauka asko esateko. Eta hori askotan, boterea eta lidergotza biltzeak eta horren inguruko boterearen eta lidergotzaren era osasungarriaz hitz egitea ere interesgarria da taldean. Posible da hori? Bai, nik uste dut posiblea dela, edala pentsatzen dut. Bai, sobre todo, niretzako posible da jendea pres badago. Pres badago boterea hartzeko eta guzteko, lehen zuk komentatu duzun moduan. Eta horretarako, nik uste dut begiak oso irekita izan behar ditugula, eta sobre todo betaurreko ez dakit more, baina bai moreak jantzita izan behar ditugula, jakiteko ze posizioetan gaudegu, eta nola eragiten dugun, eta gutako bakitzak nola eragiten dugun taldearekiko. Baina bai, hartu emaile bihurtu behar gara, eta ez bakarrik emaile. Edo hartu. Eta ulertzeko hildo beretik, momentu bakoitzean, botere edo boterezarekiko posizio ezberdin bat daukagula. Norbanako bakoitzak, taldean eragiten duguna eta komunitatean eragiten duguna. Beraz, irudimentziotako betaurreko batzuen baitan hariko ginateke gure proiektuaren pelikula ikusten edo realitate horiek egituratzen. Eta horretarako ere garrantzitsua da aitortza bakoitzaren posizioa ere bai, jakintzatik, askotan boterea eta jakintzaren inguruko desberdintasunak egoten dira. Hori ere izan da elkarrizketetan asko atera den kontzeptu bat. Nola jende, taldean badago jakintza bat, igual jende denek ez dakiena, orduan hori ere kudeatu beharreko beste kontu bat da. Denek izan behar dugu jakintza berdina, denek informazioa jasotzeko aukera eta kanal berdinak izan beharko genituzke, eta etorri berriei ere jakintza hori eskaintzeko baliabideak jarri behar dion bai gainean. Horri lotuta, lehen esaten zenuen ere ez, zelan harrera,
irizpide batzuk edo protokolo batzuk ere zen garrantzitsua diren transmisio edo alduntze edo boteretze horretara bideratzeko, partaide oro. Bai, hori, azkenean herri mugimenduak jende zelikatzen badira, jende horrek oinordetza bat behar du eta jarraipen bat behar du, orduan ezinbestekoa da jende berria sartzea, alde egingo duen jendeari ere, jarraipen hori egoteko. Eta horri lotuta, nik uste dut askotan atentzioa ditzen ez diogun kontu bat dela, bai eskotan egiten ditugula gauza puntualak jende berriari heltzeko, baina taldera sartzen direnean ez digula benetan atentzioa deitzen, atentzioa eskaintzen, nola dagoen pertsona berri hori, nola sartzen den taldera, zer sentitzen duen, inkluso nola dakien guretaz jende berri horrek, edo sartzen denean informazioa nola transmititzen zaion, nork transmititzen dion, jarraipena egiten den, si akaso, ez dakit. Eta adibidez elkarrizketetan bai atera da, espazio batzuetan retizentzia goten dela jende berria sartzeari, azkenean oso eroso gaude gure artean, badakigu nola funtzionatzen dugun, orduan jende berri bat sartzen denean, oitze prozesu batean sartzen gara. Niretzako oitze prozesu hori klabea da, azkenean jende berria ezinbestekoa da, oso garrantzitua da, ez bakarrik proiektuaren jarraikortasunaren gabetzako, sino ere bai, ere ideia berriak sartzen dituelako taldean, eztabaidatzeko beste buru bat delako, baina bai, hori oso garrantzitsua den kontua da. Eta nik uste dut lehenengo momentuan zaindua sentitzen bazara espazio berri batean sartzen zaren, seguramente eroso bilakatuko da eta jarrituko duzu espazio horretara bueltatzen, baina aldiz lehenengo momentuan, deserosoa zaude, edo, sentitzen baduzu gutxiago dakizula besteak baino, edo, horre gertatu daiteke, min bat sortza eta igual ez bueltatzea. Orduan horri atentzioa deitzen badiogu barrutik edo gutxienez, jartzen baitu gauzak mai gainean, badakigu zuk igual ez dakizula besteen adina, sartu berri zerelako, beraz, guazen aukerak eskaintzera, zuk ere jakiteko, zer gertatu den, aurreko hilabetetan edo proiektu desberdinetan, eta orduan guaz, tematzen eta alduntzen jende berri hori. Harrera egitera ohituak gaude, baina zuke kontatu duzun besteari muturri interesgarri bat ere bada, ohitzerako bide horri ez aiola arretarik ipini izan gaur arte eta ziurrenik proiektu batera edo herrigintzara edo zen mugimendutara batzen den pertsona horren jarraipen edo garapen eza badela lan egiteko edo gauzak aldatzeko edo eraldatzeko gure egiteko modu horietara ez diogula ohitzeko denborarik eta baliabiderik eskaini. Alegia gure botere posiziotik eskatu diogula gure funtzionamenduan integratzeko eta ez bere beharre eta erritmoak errespetatuta bidea garatzen. Bai, nik uste dut askotan pentsatzen dugula, jende berria ohitu behar dela taldearen bizi erritmoetara, baina ez gara gai paratzeko tarte batez eta pentsatzeko ea gure gure lan egiteko era horrek bat egiten duen pertsona berriarekin. Eta horrek askotan talka egiten du sobre todo, belaunaldi berriak sartzen direnean gure espazioetara. Jende nagusia gerturatzen denean, edo informatikoan hain aditua ez den jentea biltzen denean gure taldeetara, erabiltzen badugu gogorra askotan, seguramente hor txoke bat egongo da parte hartzeari lotuta. Eta ez da kapazitismotik ere edo gure registrotik ere irakurketa bat egin beharko genuke zentzu horretan. Ikusteko, ea benetan jendeak parte hartzeko aukera berdinak dituen. Eta askotan gertatzen da ez ditugula aukera eta tresna berdinak. Orduan, bizi erritmoak jende berriari egokitu, registroa ere egokitu, eta irakurketa kapazitista batetik ere egin beharko genuke. Beste animutur polit beharrezko eta interesgarri bat,
Atera duzuna da botereari bide ematen zaiola, baina jakintzari ez. Hau da, jendeak egin dezaken, bai, ekarpen horri ez diogula erreparatzen edo ez dugula asmatzen hori kanalizatzen, botere guneak oso itxiak edo zurrunak direlako, ez? Izan daiteke hilabeteko asanblada bat, izan daiteke batzorde bat edo dena delakoa. Hor ere, lur horretan zatiketa bat dago, hala? Bai. Nik pentsatzen dut, botere espazio hoiek ez egokitzearen ez dakit kontua dela, bueno, pues eskenen gure bizi erritmoak eramaten gaituztela igual askarregi ibiltzera. Eta askotan ez diogula benetan frenoa jartzen, eta jartzen, mai gaineratzen, jende berria sartuz, gero, probablemente jakintza kontu hori irabaziko genukeela. Ez, orduan, pentsatu nahi dut dela egunerokotasunean sartuta gaudenaren bola gaitik ez garela paratzen, eta ez, benetan ez dugulako garrantzia jartzen edo balioa ematen jakintza horri. Ertz asko ikutu ditugu, zaintzaren gaiak beste 11.000 ertz ireki eta zulatzeko ere ematen du, ez dakit tintontzian utzi edo zabalduneko zenuken beste gairik geratu zaizun? Bai, bi kontu landu nahiko nituzke, lehenengo. Behin lan hau eginda, orain etxeko lan gisa hartu da kontu bat da, edozein espaziotan sartzen naizenean, edo nire buruari galdetzea, espazio hau zaintzeko nik nola iragin nahiko nukeen. Eta nik espazio horretatik ere zaindua izateko ze behar ditudan. Lehen komentatu dudan harrera protokolo horri lotuta, ni askotan izan naiz lehenengoa sartzen edo berria sartzen espazio batera, eta inoiz ez dut pentsatu. Momentu horretan ze behar nituen eta behar horiek sikiera ez dituta saleratu. Orduan, nik uste dut gure herri mugimenduak edo gure parte hartze ereduak aldatzea aldera, lehenengo pausua izan beharko litzatekera gure autodiagnostikoa egite eta saleratzea guk ze behar ditugun. Ni sartu berria banaiz, nire lehenengo beharra izango da, jaso nahi dut informazio guztia edo igarotako bilera guztien informazioa jaso nahi dut. Gehi, gustatuko litzaidake hilabetean behin biltzea taldeko pertsona batekin, jakiteko talde barruan zelan da bilen funtzionatzen, ean nagoen egokitzen espazio horretara, nola dagoen espazioa eta nola dagoen ni espazio horretan. Hori praktikatzera ere animatzen ditut entzule guztiak. Zalantzan jartzera, zuen herri proiektuetan zaintza lantzan den, eta zuek zer daukazu esen momentu horretan, zaintzari edo zaintzaren mesedetan gehitzeko. Ez da makala, jarriteko etzeko lana, atzeko lana ere handia da, lehenengo norberako ere buruarekin egin beharreko ariketa hori dagoelako, gero hori partekatzea eta kaso, espero dezagun, ez? Aurrera begira eragin ahal izatea. Bestelako zaintza moduetan, ikuspegi feminista txertatzen jarraitzeko edozein herritako proiektuetan. Baina, nik uste dut egitekoa ere zerresa dela. Bizigarritasun kontzeptua jartzen badugu gure astelenetako bileren lehenengo titular moduen, denei galdetuko diote bere buruarietan, denen artean galdetuko dugu. Goazen pentsatzera, bizigarria egiteko, espazio bizigarriagoa egiteko pausoak ematea aldera, zein da gure lehenengo egitekoa? Eta hortik aurrera, dena dago egiteko eta dena dago hobera aldatzeke. Orduan, ez dakit, notizian bat izango balitzen salatu beharko genuke. Bai, ez daukagu ezerre galtzeko eta dena irabazteko. Mezu baikorre horrekin geratuko gara, gure bizitzak eta gure herriak ere bizigarriago bileka daitezen. Eskerrik asko, Ainhoa, borbor zola zaldi honetan
parte hartzeagatik, eta aurrera gore espero dugu zure lan, eta zure, tesi eta bidaia guzti horien berri izaten jarraitzea. Eskerrik asko, plazer bat izan da.